Kaixo denai, beste igande bat, mez eta joan gabe. Urtarriak 23, igandea. Venga, gaurko egunez. 1516ko urtarriaren 23an, Nafarroa konkistatu zuen Aragoiko eta Gaztelako errege Fernando hil zen. Batzuentzat Fernando Faltsarioa, besteentzat Fernando Katolikoa. Nafarroako erresuma konkistatzeko beamondarrak eta Nafarren aurka egiteko prest zen edonor finantzatu zuen. Legalitatea nahieran bihurritu zuen bere helburuak lortzeko. Aita santua presionatu zuen. Akusazio faltsuekin Nafarroako erregeak eskumikatu eta Nafarroaren konkista justifikatzeko. Amerikako konkistan ere jatorrizko herrien sarraskia abiatu zuen. Hauxe, fitxajia.